25. eriketan, galdetzen dabe, momentu honetan, bai amak eta bai semeak, zenbat urte dituzten. Jakin da, alde batetik. Adinen arteko batura, 50 urte dela, beraz, X gehi, berdin 50 urte, eta orain dela 10 urte, hau da. Egiten badugu. Gaur, orain dela 10 urte, ama, semea. Bale? Ditugu, amak X urte ditu eta semeak Y. Beraz, orain dela 10 urte, amak X-ken 10 eta semeak Y-ken 10. Bale? Normalean, adinen kontura, abertzen dira zen buruketetan, olako tablak oso erabilgarria dira. Ikusteko, zelako ekuazioak plantatu behar diren. Orain dela 10 urtekoen adinen artean, betetzen denez, semearen adinaren boskoitza zala amarena, amaren adina, ama X-ken 10 da bestearen boskoitza, beraz, bostaldiz bestia. Eta hemen daukagu, sistema. Hemen behian, simplifikatu gitu gauza, bidertuta X eta Y alde batera pasata, geratzen da, goiko ekuazioa X gehi, berdin 56, eta behian daukagu, X, ken bosti, hauze, bosti, ken 50, berdin, 10, ken 50, minus 40 geratzen da. Bale? 10 hau, hona bat horlako batzen. Orduan, sistema honetan, aldugu aplikatu laburketa metodoa. Zelan, behian dagoenari ikurra aldatuz. Beraz, hau guztia ikurra aldatzen bautzagu, geratzen zaigu, holako sistema bat. X gehi, berdin, 56, eta minus X gehi bosti, berdin, 40. Hemen, batzerakoan, X-a desagertzen dira, eta da, 6i, berdin, hau. I, izango da, 7. Hau da, 16. Urte. Hau da, semeak, ez? Semea dauko, 16 urte, ontxe. Ze, I da, gaur egunean, semeak daukon urteko purua. Eta bon, amaren urtea kalkulatzeko, joko dugu ekuazio batera. Edo zein ekuaziora. Edo ona, edo ona, edo ona, edo ona. Bale? Eta hor, kalkulatu zenbadan X. Adibidez, hartuko dugu hau. Bale? Horun. X. Gehi, 16, berdin, 56. Hau da, X izango da 56, ken 16, hau da, 40 urte. Beraz, amak 40 urte ditu, eta semeak, hemen, urte, eta semeak 16.